Saio hau Tolosako Peugeot etxeak babesten du. Etorri ikusentzuleo, 27 kanaleko azken saio honetara, 2011 urteko azken saio honetara, Gorka. Hori da, miren, ongi etorri, aurten ere Tolosara, Tolosaldeko telebistara, eta mi esker ere gaurkoan, gurekin urtea bukatu nahi izateagatik, ezta? Ez da zergatik, Gorka, placer bada niretzako beti ere urtea hemen bukatzea eta hemen hastea. Horrela da, aurten ere, esan bezala kanpaikadak 28 kanal emango ditugu Tolosako Santa Maria plazatik eta Tolosako Santa Maria elitzeko kanpaiak entzungo ditugu. Baina aldez aurretik edo aurretik, hainbat gauzara izango ditugu hemen ikusteko, ezta? Urtero bezala, urteko albisteak ikusiko ditugu, albiste garrantzitsuenak, saio bereziak ere ikusiko ditugu, hainbeste gustatzen zaizkigun toma faltsuak, Gorka. Bai, gaina gaurkoan sorpresa bat daukazu zuretzako. Sorpresa bat? Niretzako? Gero hitz egingo dugu horretaz. Beste sorpresa bat ere daukagu aurten, Gorka, lehiaketa bat, ezta? Hori da, saioan lehiaketa izango dugu, aurten 28 kanak 5 urte bete dituelako, eta, dakizuten bezala orain arte lehiaketa potente bat izan dugu, itsasbide bat izan dugu, zorionak irabazleari, eta azken egunetan egunero lehiaketa bat ere izan dugu, eta gaurkoan ere urte bukatzeko lehiaketa bat. Lehiaketa bat, baina lehiaketaren berri beranduago emango dugu. Hori da. Bitartean jendeak gerturatzen ari da Tolosako Santa Maria plazara. Hemendik animatzen dugu jendea, ezta? Hori da, etortzera, eta animatzera. Denbora falta da. Denbora daukagu oraindik ez. Denbora falta da. Baina, poliki aurrera egin beharko dugu saioarekin, ezta? Bai. Basteko, zerekin hasiko gara? Albisteak, ezta? Urteko albiste garrantzitsuenekin hasiko gara saio berezi hau. Hori da, urte osoan zehar hainbat albiste eman dira eta jaso ditugu, eta horien errepasotxo. Bai, hori da. Beraz, emango dugu ja bideoari paso, ezta? Hori da. Aurrera bideoa, beraz. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell sweet. I was her, she was me. We were one, we were free. And if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. We were young, we were wrong, we were fine all along. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know, yeah. Smiling when you said what you wanna say, and you know the way you wanna play, yeah. You'll be so high, you'll be flying. Though the sea will be strong, I know we'll carry on. 'Cause if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know, yeah. Smiling when you said what you wanna say, and you know the way you wanna say it. You'll be
Hortxe izan ditugu aurtengo 2011 urteko albiste, bueno, guztiak ez, baina bai gehienak edo eta garrantzitsuenak ere, ez? Bai, 2011 urteko gorka urte garrantzitsua izan da Euskal Herritarrontzako, ezta? Bai. Eta, bueno, ikusi dugu moduan, albiste onak egon dira eta albiste txarrak ere. Bai, denetarik, baina, bueno, esan dugu bezala, dena zin izan dugu jaso, baina bai, ia dena edo. Laburpen bat. Bueno, oraindik ere, saio honen atalik garrantzitsuenak edo falta zaizkigu, segurunik honena berandu gurako utziko dugu, ez? Azkenerako, ez? Azkenerako. Sorpresatxo hori, niretzako dagoen sorpresatxo hori. Bai, baina bitartean gauza gehiago. Baina jarraitu horretik, miren, esan behar dizu betan gaur ederra, guapa eta elegante. Eskerrik asko Gorka, berdin, eskerrik asko. Ez dakit berdin esmeteken egadik, baina, bueno, zurekin... Bai. Zurekin behintzat bai. Eskerrik asko. Esan behar dugu Gorka, egon garela arratsalde osoa Aria 2000 ilapaindegian. Hori da. Oso ondo egon garela ilapaindegian, tratu ona jaso dugula, eta... Bertan, orraztu, makillatu, denetak egin digute, eta, bueno, hementxe... Emaitza, ezta? Emaitza, hori da. Ez dakit erekin asko egin duten, ez dakit egin duten ere, baina, bueno, zurekin bentu eta oso derraza. Zurekin ere. Bueno, eta saioekin jarraitu beharko dugu, poliki. Oraindik ere denbora badago, baina... Santa Maria plaza animatzen ari da Gorka. Animatzen ari da, bai. Hor txentetzen ditugu nezuenka petardo batzuk eta petarda batzuk ere, baina, bueno... Bueno, petarda. Bueno, gero egongo gara beraiekin, beranduago. Bitartean aurre egin barko dugu, ez? Orain zerrekin... Urtero bezala Gorka, Nego Gaitzetxe kanalean hainbat pertsonai garrantzitsu agertzen dira, Tolosaldeko hainbat pertsonai garrantzitsu, eta horien agurrak edo jaso ditugu ondorengo bideo honetan. Hori da, Tolosaldea mailan hainbat pertsonai ditugu, ezagunak direnak edo Bai, politikariak edo artistak edo dana dalakoa bai. Kultura mailako pertsonak, eta hauek kamera horrean jarri nahi izan dira, guri eta baita zuei ere gabon agur bat emateko. Bai, zuei agurtzeko. Eta, bueno, bideo ikusuko dugu, ez? Besterik gabe, ez? Plazamengo dugu, ez? Bai. Aurre, gabon agurrak. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell sweet. A vosotros os deseo que tengáis un año fenomenal, que no os preocupéis, que os ocupéis, que tengáis una vida llena de proyectos, un año impresionante. Y nada, no hay que tener ni miedo, ni pereza, ni vergüenza, que de las crisis vendrán los mejores momentos de nuestra vida. Eskerrik asko y aupa 28 Tolosa Telebista. Bueno, garaio honetan urtero bezala eguarri diela eta ez diela, nire eskatzen dudana urrengo urterako osasuna, danontzako. Dirua danak eskatzen dute, baina nik uste importantena osasuna eukitza izango ala, eta dirua ez balin badator, danen artean ateako gehi aurrea. Egu berri hon, eta, egu berritan opadetena izango litzateke osasuna mundu guztiarentzat. Beraz, osasuna eta urte berri hon. Bueno, pues lógicamente lo que yo tengo que desear a toda la gente, no solamente de Tolosa, sino de Euskadi entero, es sobre todo salud, no sé, prosperidad, al final que haya buen sentido del humor, que es importante para pasar estos tiempos de vendavales, y luego ilusión, al final desear las cosas mucho para que ocurran y que os quiero mucho, y un beso y que me comáis bien en Navidades, ¿eh? ¡Viva Rusia! Bueno, pues felicidades para estas fechas y que disfrutéis de la familia, de estos días de estar juntos y eta zorionak. Nada, pues felicitaros a todas las Navidades y que paséis unos buenos días en familia y que disfrutéis de estos días. Urte berri zoriontsu bat opa die Tolosar guztiei. Datorren urtea 2012 ekonomikoki hobea eta politikoki herri honi benetako bakea, askatasuna eta hain urrun ditugun lagun senide guzti horiek ea datorren urtean 2012an etxera ekartzen ditugun. Urte berrirako oso zaila egiten zait ezer opa egitea inori, baina nik norberari opanioke benetan gehien behar duena. Segurunik izango da lana eta segurunik izango da maitasuna. Amasa bila honako bizilagun guztiei urte berri ona opa dizuet, osasuna izan dezagula eta garai Iak ez digute asko laguntzen, baina ziur nago denok elkar hartuta eta elkarlanean aurrera aterako garela honetan ere, beraz animo eta
urte berri hon. Bueno, berriz ere bueltan gaude, gero eta minutu gutxiago falta dira 2011 urteari agur esateko, baina aldez aurretik ere eta aurretik gauzak gehiago ditugu emateko. Horrentxe iragarkiak izango ditugu, baina iragarkia baino lehenago ere lehen aipatutako lehiaketa, ezta? Lehiaketa garrantzitsua aurtengoa Gorka, lehenengo lehiaketa urtea bukatzeko, ezta? Lehenengo aldiz egiten dugu lehiaketa hau. Urteko azken egunean SMS lehiaketa bat eta zer zuzatuko dugun horrentxe bertan, irudietan ikusten duzutena. Hili markako kafe makina bat, likorea, katiluak eta beste gauza ere, ez? Bai, eta lortzeko zer egin behar dugun, hemen ikusten duzuen honetan, daukazue azalduta. SMS bat bidali behar duzue ondorengo hitzekin. Barkatu, 28 K tartea, saski tartea ili, ILLY-koa. Errepikatuko dut. 28 K tartea, saski tartea ili, ILLY-koa. Eta zenbakia, hemen daukazue, 25, 3, 25. 25, 3, 25. Hori da, oso ondo esan duzu Miren, lehendabiziko aldia da Mirenek lehiaketa hau aipatzen duela, dakizten bezala, Miren aurreko urtean bezala ere, Bilbotik etorri zegu Tolosara, Gipuzkoako bigarren hiriburura, kanpaikadak aurkezteko. Tolosa bigarren esan da, Gipuzkoako bigarren hiriburua baldin bada, Bilbo, zer da, munduko hiriburua, ez? Edo zer, Bilbotarrak... Hori, aurrengo urtean inkesta egingo dugu SMS bidez, eta ez zer dioten gure ikusentzulek. Badakizuten, saskia lortzeko, bidali SMS-a, eta gaur bertan egingo dugu lehiaketa gaueko 12 arte duzue tartea SMS horiek bidaltzeko, ezta? Bai. Eta zeinei esango diogu SMS-a bidaltzeko edo? Zeini, Mari, Mairi, Sekori, lagunei... Lehen esan ditu ongoa egin zuela, eta esan ditu ongorik ez dugula egin, ez? Baina, kafe makina hori etzean ukitzea, ez? 2012 urtea azteko... Eta likorea, eta katiligua, zuk ez guaz, baina gonbidatu entzako edo, ez? Bai. Badakizte, SMS-a bidali eta... Sari galanta urtengoan. Eta minutu gutxiago falta dira, baina aldez aurretik esan bezala, iragarki poso marko diogu, hauek ere garrantzitsua direlako, 28 kanentzat, gure bezalak ere, beti ere garrantzitsua direlako, ezta? Bai. Poso barduan? Aurrera bideoa.